Gauza asko ikasten ari gara Itxuroson. Bueno, euskera ere ikasten ari gara gure moda hiztegia zabaltzen dugun neurrian. Nik adibidez, pajarita zan beharrean, tximeleta ezaten dut orain. Baina, bueno, nere gustokoena botoi lerro bikoitzeko jaka da. Itxuroso hitza ere, benetan ederra, ezta? Bai, eta nola esango ote da adibidez itxuroso beste hizkuntza batzuetan? Polita, begira, han eri galdetuko diogu. Gure hurrengo parte hartzailea, ezta? Baietzan, Kaixo, Ane, kaixo Adriana. Zemuz? Oso ondo. Ondo bizi gea? Bai, bueno, posten gea. 20 urte ditu Ane Arregi Urnietarrak. Koloretsu janzten den neska alaia da. Bakeroak eta zapatillak dira nagusi bere armailuan, baina bere femeninotasuna ere erakusten du noizbehinka, soinekoz eta gonaz. Bere estiloa zehazteko eskatu digu. Ane, 5 hizkuntza dakizuz. Hala da. Nola esaten da adibidez Itxuroso katalanez? De bon beure. Beto zipelita. Eta frantsesez? Avec un bel plan. Ingelesez? Good looking. Good looking. Txinoz ez duzu jakingo. Baizea. Jakin badakit. Jaokan. Jaokan. Hanezuk Bartzelonan itzulpengintza eta interpretazioa ikasten duzu, ezta? Bai, hala da. Horrexegatik dakizkia hainbeste hizkuntza. Bartzelona, hiri itxurosoetan itxurosoa. Bertan estilopiak nazten dira, estetikari dagokionez kontu berezia ematen zaio, ezta? Abanguardiako hiria da. Bai, hala da. Itxura ezberdinetako jende asko ikusi daiteke bertan. Adri, zu Aneren laguna zea, eta modelo lanak ere egiten dituzu, ezta? Bai, kontutxo batzuk noizian behin, bai. Bai. Eta jasterako orduan eta aholkuak ematen dizkiozu Aneri edo nola da gauza? Egia esan oso estilo desberdina azkagu, baina bueno, beti ere hilean aldaketak edo egin izan ditunean edo arropan edo beti esan izan diozu gustatzen zaiten eta ez. Eta jarraitze ditu zure aholkuk? Batzutan. Noizian behin kasu inberko jot, baina... Bueno, oso hile polita daukezu. Oso hile polita. Orain arte hile kiskur oso gutxi izan ditugu saioan eta oso ongi etorria da, ze behintzat da, bueno, bigea. Musika aldetik, joeren aldetik, erreferentziarik badaukazu, gustoko duzun pertsonaren bat, talderen bat. Azken aldian musikaldetik indie eta horrelako taldeak desente goko ditut. Adibidez, Crystal Fighters talde britainiarra. Behik dakaten estiloa eta horrela rollitoa asko gustatzen zait. Indie mundua gustatzen zaizu, Bai, eta asko. hipster mundua ere gustoko. Hipster mundua ere berezia da eta bere xarma badu, eta bai, gogoko dut. Diversitatea handia dagoelako, ez? Eta orduan, nahiz eta estilo honen barru muitu, ezberdin izan zaitezkelako azkenean. Erdizka ikusten dut, joerak ezagutzen ditu, indie mundua, hipster mundua, musika, Bartzelonako tribu hiritarrak gustoko ditu, baina bere itxuran ez da nabarmentzen. Eta horrela jasten zara zu? Bueno, noizean behin zehoze edo hipster kutsu handiagoa besteak baino, bueno, egia esan normal txamar, ez? Naheten bezala jazten naiz, egia esan ez zait gehiagia xola jendeak zesateun oso pentsatu dezaken. Herrin betidanik izan da pixkat, beste eta desberdin juteana. Estiloa norberak jartzen duen gauza bat da, eta berak bereari eusten bai hori zerbaitagatik izango da. Ane, itxurosoren arteak jo dituzu, eta zertan lagundu zaitzakegu ubiok? Egia esan modako joera gogoko ditut, baina egunerokoan normal xamar eta komplikazio hori gabe jazten naiz. Beraz, estilista batzuen laguntza agian ondo torriko litzaiake. Bueno, esku honetan jarriko zara, Modaren interpretazio pertsonalaren aldekoak gara gubiok, beraz oso esku honetan jarri zara, eta lanean hasiko gara Anekin, ezta? Bai. Bueno, denbora gutxi garru, elkarrekin egongo gara. Ados, Gero arte neska, agur Adri.